Murgisarreko pago lepatuen basoa ezagutzera eman berri dute Zegama basoaren kultura egitasmoaren baitan. Proiektuaren aurkezpen ekitaldian, zuhaitzak lepatzearen teknikaz jardun zen Gipuzkoako Foru Aldundiko mendi zuzendaritzako lehen ataleko arduraduna. Pago lepamotza normalen die, energiara zuzendutako produktu batzuk, eta gaurko honen bihurtu dienak beste balio batzun kutxa edo esateko. Duela oso urte gutxi arte, gizakik izan duen energiturri bakarra, euskiz aparte izan dela bendiko egurre eta handi sortzen zen ikatza. Harri ikatza zen lekutan ua ere, bai noski, baina behintzat hauetan hori izan ezkezu, basoko egurre. Eta jaki bezala, abereek eta bason arteko eztabaida mugo, nunbait sortutako elementu bat diela esan behar da, lepamotzak. Gizakitzako asko zerrexagoa da zuhaitze ondoti jotzea, oinetik jotzea, baina ala inezkeo ematekun altzuma berrik, abereek janek ditute, orduan etorkizuneko nahiko arazo. Gizakina altura ganeo joezkeo, enkanbio, arndi gora ematen doan altzumea, salbu gehitzen da ganaduan dio. Orduan, gizakik ateatzen do, lan traketxago baten bitartez, baina ateatzen do, nahi duen etekin berdine, eta abereare handabilea azpin eta ez dio kalte egiten horri. Zegama basoaren kultura proiektuak elkarlana izan du ardatz. Izan ere, Zegamako udalak bultzatutako egitasmo honek, Gipuzkoako Foru Aldundia Anduetza parketxea eta Gipuzkoako parketxe sarearen babesare jaso baitu. Alegia, paisai kultural aberaz bat dugu, Zegama inguru honetan, Aizkorriko mendilerroan batipat, eta hori konserbatzen alegin berezia daiten dugu, baina hortaz aparte iruditzen zaio divulgazioa eta berau partekatzeare oso garrantzitsua dela. Helburuak nagusiki 4 helburu dira. Lehenengoa gure paisai kulturalaren ulermena eta ezaguera sustatzea, bereziki basoaren kasuan. Bigarren helburu nagusi bat izango litzake, duela hamarkada gutxi arte basoaren kudeak eta jasangarriaren eredu eta biodibertsitatearen gordailu diren zuhaitz lepatuen balioan jartzea. Ezagutzaren bidetik, nola ez, eta kontserbazioa sustatuz. Hirugarren helburu nagusi bat markatu duguna, marka edo proiektu berri honekin, basoaren kulturaren ingurumen hezkuntza ekintzak eta programak garatzea izango liteke. Eta azken helburu bat markatu duguna izango da basoaren kultura jasangarria sustatzeko kudeak eta ekintzak sustatzea. Berez esango dut, orain dela 20 urte hasi ginen ibilbide horri jarraipena emanez. Honekin lortu nahi duguna da, Zegamara gerturatzen den eozen bisitarik, zuhaitz lepatuen prozesue ikusi dezala. Hortako batzuk esan da bezala moztuta egongo lehike, beste batzuk mozten tokatu lehike, eta gero beste batzuk mendi urtatzuta zein egoratan egongo dien. Honetan, txalogarri iruditzen zat, Zegamako udala egiten ari den ahalegin guzie, ezta? Zegamako udalak zerbait baldin badauke besteak beste dela, sustrai oso sakonak, basoan kulturan ingurun, eta sustrai sakonak izanik, oizaki, hemen ikusten dela, Zegaman, kulturaren bason arlon, azten, gero eta gorago dijon, zuhaitz hori, ezta? Nik esango nuke, lehenengo eta behin gure ardurea dela, zuhaitz lepatun kultura guzie eta bason kultura guzie, guk ezagutu dugun bezain ondo behintzat, datozen belaunaldin esku jartzea, ezta? Hain justu horregatik da, hain garrantzitsue Murgisarriko egitasmo hori, ezta? Gipuzkoan milaka eta milaka zuhaitz lepatu dare, ezta? Eta Gipuzkoako Foru Aldundik, hainbat tokitan, pagamotzak edo zuhaitz lepatuk iraun dezaten, lepatzen edo jarraitzen du, ezta? Kematen, gauza otara pixka bat hurbiltzen denak, seitun ulertzen dolako, pagamotzak irauten dutela, lepatzen dien horrein, eta lepatu behar ditugula, eta lepatzea dela, egin genezaken gauzoiko berena, pagamotzoiek iraun dezaten. Murgisarriko basoa ezagutzeko, bisita gidatua egingo dute hilaren 21ean Álvaro Aragon adituak zuzenduta.